Taldearekin batera, Sabino Arana biaduktuaren eraizpena aurreikusita zegoen. PNV-ek egindako promes elektorala dugu hau, zonalde honetako bizikalitatea, merkataritza jarduera eta bizi berritzea ekarriko lukeena. Aipatutako eraizpenarekin batera, Errekaldekoa ere eraisteko konpromisoa hartzen zuten, Jose Luis Bilbaok beraren hitzetan mamotreto honen eraistea 1986-tik eskatzen ari baita. Proiektu hauek biak Bizkaiko Foru Aldundia eta Bilboko Udalaren artean adostu ziren. Azkunak berak kaltetutakoen etzipena ulertu zuela ematen zuen. PNV-ek zuzendutako instituzioetan berretzi zen bezala. Gaurkoan agerian geratu da hitz emate hauek guztiak elektoralak baino ez zirela izan eta horrez gain estetikoak ere. Egun eraizpen biak sinedie atzeratu dituzte aurreikuspen ekonomikoen arabera baldintzatu direlarik. Aldiz Bizkaian ez da ez krediturik, ez dirurik falta. Politika hauen ondorio sortzen da. Bi abiadura desberdinetan garatzen ari den Bilbon. Zentroa erabat nituta eta auzoak haren beharrak betetzeko kredituarekin azain. Bi estetika desberdinetako Bilbo daukagu. Eta beste behin ere, Bilboko auzoek garai hobeak iritsi arte itxaron behar dute. Bilbok eta batez ere auzoek inbertsoak behar dituzte. Herritarrei bizikalitate hobea emango dien inbertsioa. Zonalde honetako merkataritza bizi berrituko duen inbertsioa eta eskaera sozial handia duten proiektuei begirako inbertsioa. Azken aldi honetan zalantzan gelditzen ari da. Behin eta berriro oparo aldian garaietan dirua zautzen zutenen kudeatzeko ahalmena. Orain, krisi larria datorren garai honetan, argi eta garbi ikusten da, gai ez direla herritarren behar izanak asetzeko. Bilduk dei egiten die, bai Foru Aldundiari, bai Bilboko Udalari, basurtuko auzokideekin hitzartutakoa bete dezaten.